asko etortzeatik, gaur letra futbola eta inguruak sesioen bigarren saioa izango da. Athletic Fundazioaren partetik eskerrik asko etortzeatik, baita bertsolari eta gaurko saioan egongo dian bertsolariak ez dauke presentazio biharrazko. Igual presentazio iso bia dau bai Athletic Fundazioak azkenean bertso saio bat organizatzera animatu dalako, eta baita neu gai jartzaile lanetan ipini debalako, ez? Sekula egin bareko ariketa izango da, lehenengo alditza, espero maila ematia. Eta, beste barik, nik uste dute onena bakoitzai agurtxo bat oitxura zarrak esaten dagoen bezala, agurra eskatzi izango dela, eta espero atzalde politx bat pasatzia, eta agurrakin, directamente. Lenda biziko arratsaldeon, danoita aupa atletik. Gaur futboleko ritual denak egin ditugu badakit. Gure baloia rimaduna da, lepo guztien gainetik. Ta argazkia atera dugu partida hasi aurretik. Bertsoa eta futbola ez dira gitxitan alkartu jada, baina harreman hori ez dugu publiko aurrera atara. Atletiketik deitu deuzkue, guk baietz erantzun ara. Calderoneko zarreren gaitik edo zertako gai gara. Naizta eneuken behar, gaur enago lasai, hor zagozi ezeo zer bereziaren zai. Calderonerakonik zarreraik ez dut nahi, bertzoak ta futbola jarrita berbagai. Nik futbolaz ez dakit, bertzotan zeo zerbait. Intelektualak eta futbola berezi dira askotan, ni behintzat nator gaurkoan uste, hori apurtu asmotan, naizta etebek begia jarri, aizkoran edo pilotan, lilimentoaz edota gabe, kartzelan bestu aiotan, une honenak pasaditut nik, futbolean ta bersotan. Hasiko gaia gaixekin, laurendako izango da gaixa. Zuek ekipo bateko jokalireak eta entrenadoria zate. Bai?
Onintza, baloia hartzen duzun bakoitzean, zoiaz kontratakian, kontraera zuen. Baloia hartzen duzun bakoitzean ez duzu soltatzen. Andonik, baloia hartu orduko galdu itxo duzu. Iratxe, entrenatzailea zutan. Eta Jon, zelai kanpoan beroketa ariketak egiten. Ekipo bateko jokalaria dira, onintza oso berokoia da, eta ez du soldatzen baloia, Andonik hartu orduko galdu, entrenadoria zutan, eta Jon beroketa ariketa egiten, aurrera. Gaur futbolean dena neurtzen da, hau hori edota zera. Luis Aragones entrenatzaile, sabioa gendun bera. Baloi hartzen dut ta segituan, jo baloi hori galtzera. Posesioak ez du zentzurik, zutxarragoa bazera. Aldegin deuzte ostikopetik, hiru edo lau baloi larrik, ta barriz ere motibau nabe, hiru edo lau pase barrik. Andoni hain da pakete handia, ez dago esan beharrik. Gure taldeak irabazten dau, neugatik bakar bakarrik. Gatz da sinisten talde berean, hartu da benik osatu, batek beretzat nahi ditu danak, besteak danak soltatu. Andoni eta onintza arren konponbidera llegatu, harreman on bat horixe baita, orain emon, orain hartu. Lehendabiziko minututikan gol bat diguten ez sartu. Orduz geroztik kontratakera, ere ez gera ausartu. Ez posesio ta ez korrika, ez hartuta ez pasatu. Kaka ontara atera baino, nahiago detez jokatu. Erasoa egin dezaket, ta kontraerasoa tita. Nik denerako balio baitet, nago pensatzen jarrita. Entrenatzaile onintzan kontra botako dizut polita. Kontraerasorik ezin da egin, beti baloia eukita. Baina arma hon bat beti egoten da,
behar dauan soldaduan, eta baloia neuretzako da, partida honetan orduan, ta Andoniri pasetarik gaur, ez dago nire buruan, gola eskua sartuko leuke Maradonaren moduan. Bata ez da heltzen besteareara, besteai baloiak traba, hirugarrena hor ikusten dut, gogoekin behar bada, Jon zatoz ona, kendu jertzea, eta zelaira atara, ze batak mezidala uste dau, ta bestea egaina da. Ni Llorente naiz teorikoki, ona rubio ta guapo, ta beste hori tokero du, gaur titular antzerako, eta jendeak gehiago maite du, ez hobeda bilelako, baizik lurrera botatzen baita, eta kalboa delako. Jon eta Iratxe bai, zuentzakoa. Berrio futbolista. Zumaiko taldian aritu zara, Athleticek fitxatu zaituen arte. Iratxe, betiko neskalaguna, ez dezu Bilbora eraman. Aspaldian, hiriburuan onintza modeloarekin ikusi zaitue. Zumaiko futbolaria, Bilbora etorri da Athleticek fitxatuta, eta ez du ekarri bere betiko neskalaguna, eta ikusi da azken aldixan diskoteketan onintza modeloakin. Ez zaite moskeatu, ez jarria aparte, jokalari guztiek glamurra daukate, nerekin dabil baina sexurik ez bate, harreman hauek dira kontratoan parte, harreman hauek dira kontratoan parte. Bilbo partean dira nahiko salvajeak, eta kutsatu jatzuz lehoi pelajeak, onintzagaz pasetan eidozuz ajeak, ez aldiatzuz guztetan nire masajeak, ez aldiatzuz guztetan nire masajeak. Noski gustatzen zaizkit, ze masaje bero,
baina revista baten irtengo da edo que ha abandonado la novia del pueblo, esklusiba biontzat izango da gero, esklusiba biontzat izango da gero. Beraz edarto zabiz, zu hor Bilbon zehar, esklusiba lortzeko, horren beste indar, jendeak begituta, egiten deust negar, kotileo guztiak neuk aguantau behar, kotileo guztiak neuk aguantau behar. Zu ez zaitez kezkatu, txutxu-mutxuekin, dena farsa bat data, ezola irakin, aitzaki bat bainoen naiz, nahi badezu jakin, berak bukatu nahi du Aitor Roziorekin, berak bukatu nahi du Aitor Roziorekin. Ba igual eukiko dau, Ozioren nibela, onintzaz entzun baitot, dala top modela, horrek ez dira onak, jakindot onela, orain kulero barik ibiltzen direla, orain kulero barik ibiltzen direla. Ba horrela badabil, ibili dadila, profesional bat data, haze marabila, lasai entzun dudanez, badoa Madrila, orain libre dagoen Ramos horren bila, orain libre dagoen Ramos horren bila. Baina alperrik dira zure atxakiak, Ramos gura omen dau onintza txikiak, ta Ramosek non daukaz bere garantiak, atezkanpo doazta haren penaltiak, atezkanpo doazta haren penaltiak. Andoni. Zuen neskalagunak iratxeta honitza, atletiko elastiko jantzi, eta igandero bezala, doiaz samabezera atletixan partidu ikustea. Zuek, amagostero behin bezala, ez dakizue zer egin.
Orain futbolai guztiak dira, tio bueno altxuak, neskez beteta dago samamez, gora inoigota pultsuak. Oraingoekin jaetzaizkigu pizten barreneko suak, non daude lehengo defensa haiek, bizardunta iletsuak. Egia da bai geuren eskarik, ezin geuk korapilatu, San Mamesera joaten hasita, bertako zitak pilatu. Seguru nago ezetz zelaian, nahi dutenikan bilatu. Atletik hortan zer daukate ba, lau mutiko depilatu. Garai batean goiko etxea, ala lizerantzuk dida, boxeadore muturrarekin, baloia jo urrutira. Ta orain denak daude gradetan, jogurin hauei begira. Zer egin dute galdetu eta oso guapo irten dira. Nere Andrea onintza beti dabil San Mamesen, alineazio megafoniko, oiei erantzunaz zuzen, urrena beti aldetik txuri gorri kantatuaz ozen, bere amare iguala zen, mesetara joaten zen. Zoritxarrean aldatu eginda, atletik zale papera, lehen mezetara joaten zirenak, orain doaz futbolera. Adibide bat ala froga bat hain garbi dago gainera. Lehen lehoieta joaten ginen, orain kristiano ikustera. Nere
Andreai kostatzen zaio, hortik urrutiratzea. Lortu dezake noizbait Llorentek aurpegia giratzea. Lortu dezake noizbait Tokerok kamiseta tiratzea. Baina ez lortu Bielsa misterrak begita begiratzea. Andoni. Andoni. Igual txamarrik endu, porque arbitro lanetan ipini hau. Pitu az dio ekarri baina txartel horia eta gorrilla bai. Gaina fama daukak oso erraz ateitxien ditxukela eta hau irurei atea txartelak. Gure Jon Maiak maiz futbolakin galdu oiduen denbora. Ta hil honetan Madril aldera finalera joango da. Ta intelektual haundi batentzat ze joera ta ze moda. Alare ezin atera txartel hori ontatikan gora. Baldin Madrira joaten bada auto espulsatuko da. Bersolari bat Madrilaldera joan ta gero zepesteak Jon Maiara joan omen zela Marmario albisteak. Nere ustetan batalla hauek ez dira horren tristeak. Zer dauka txarrik etxaiarengan, gorroto pixka pizteak, gusto gehiago ez aldu ematen, kanpoan irabazteak. Ta iratxeri txartel horia, horixe da bere langa. Naiz atletiken bolada on hau, beretzako izan ganga. Amaika degu amaikan kontra, komplikatua biztanda, futbola ulertzen hasita egin, dezake garunak eztanda. Futbola nola ulertzen dezu,
pelotari soil izan da. Futbola ikusten egia esan, ez dut jarduten asteron, pelota igual nahiago neuken, ikusteko eguneron, alanda guzti kirolzalea, izan azta hortxe bego, baina Barriola eta Irujo jarten baiakuz hain bero, Realan beste egingo leuke, baloi bat hartu ezkero. Mikrontara nator nola lehen, ia enun ahotsikan, onin zai berdin pasazaiota, egon gaitezke pozikan, onin za ere Madrila doa. Hori egia kasikan, ta beste zelai batean jardun, behar dunez ikamikan, txartel gorria ez da zigor bat, pista txiki bat baizikan. Politikari sartzera noa, badaukat mila enredo, azken aldian hori entzundot, 1.000 bertzotan edo, ondo pentsauta erabakidot, berez enago ainero, hemiziklora txartel da guzti, sartuko naz arro bero, beste guztiak bidali arte, ez dut kanpora urtengo. Jon eta Iratxe. Senarren bastia esate, Bixok. Nik uste neban Real zaldia zinala, baina behakin bazkaldu eta Aleti zale amorratu omen da. Bera, Aleti zaldia izango da eta Iratxe Real zaldia. Gabonetan gare eta aizate zuen 3 urteko umetxuakin olentzerodako erregalua zabaltzen eta umiai Realeko traje osua eta bufanda eta guztitoko jako. Hortxe. Zezori txarrekoa, gure neskatoa, patua indak krudela,
ala jangoikoa. Euskaldun izatea ez bazen nahikoa, gainera izan behar aldu errealekoa. Gainera izan behar aldu errealekoa. Balore zitzailean dauka benetan, tatletik ikusten dut egan zeruetan, hobe errealagaz ibili olgetan, ez daitela ziorain arrokerietan, ez daitela ziorain arrokerietan. Errepara ezazu gure planetara, gubi estatutako herritxo bat gara, eta errealeko baldin bada ara, minoria bateko minoria bat da. Minoria bateko minoria bat da. Minorien barruan beharko dau olgau, oparia hortarako baineban preparau. Minoria izatea onena dugu hau, muniain taramburu ez eixuz konparau, muniain taramburu ez eixuz konparau. Muniain figura bat dela hain seguru, eta ja iragana Mikel Aramburu. Bat ja aspaldikoa ta bestea buru, galtzaileen leyenda segi behar aldugu. Galtzaileen leyenda segi behar aldugu. Egia da ez dabiz gaur egun antzera, baina ni minorian noa jokatzera. Batak jainkoa dala pentsetan dau bera, ta bestea heldu da jainko izatera. Ta bestea heldu da jainko izatera. Honintza. Jarraitzazu lehen bezala modelo izaten, bai? Ni beti galdetu izan naiz neburuai zergatik gustatzen gatzuen hainbeste futbolerixak. Galdetzak honintza modeluai aber zergatik gustatzen jakuen hainbeste futbolerixak.
futbolariak ta modeloak, berez bada mito asko, baina benetan inoz ezkara, konpondugu oso txarto, ta hori ez da dirua eta fama badaukielako, beste arrazoi bat oso simplea daukagu horretarako, 80 minutu luzez jokatu leikielako. Errebistetan portadak beti geuri eginda daukaguz, foko azpian bizigarenok, horretan ez gabiz kontuz, etorten dira kotxe handitan, ondo horniduta diruz, gueuren ondoan kuba libre bat, edo zerbeza bat hartuz, porterian gogor eutxiagatik, barruraino sartzen jakuz. Ta harremanek urten ezarren, beti ederto, barriro beprest egoten gara, futbolari bat hartzeko, gauza seriorik nahi ez dauena, eurekaz dabil hobeto, gaba hor dago joko zelaia, parez zabaltzeko, ta nahikoa da txartel gorri bat, gero biztatik galtzeko. Torri Lauro, bai? Izpana ipiniko tzuet bertso bat osatzeko, bai? Iratxe zuretako da Jokoz kanpo. Ni umetan futbolean zarri dinbili danbala, ezker eskumaz pasean joten eban berehala, baina jokotik kanpo zarritan geratzen nintzen aibala, ezkerrak behintzat frontoian neure jokoa topaudo dala. Jon, Baselina.
Baselina bat da marrazki bat, baloi bat aizez jantzia, beti gorantza goitik berantza, porteroa antzia, porteriaren aurrean beti, angustia ta antxia, beti indarrak ez du izan behar, erronketan garrantzia, batzutan hobeda malizia, eta inteligentzia. Honentza, penaltia. Puntu batean baloia jarri eta gogortxutatzea, ezinezkoa da kasi-kasi porterira ezartzea. Baina bizitzan beti berdina, ez da izaten trantzea, ta futbolean estan bezala, sarri hobeda fallatzea. Andorintzat, pitxitxi. Pitxitxi izan leiken katuan, izen goiti irrintzia, alare futbol kontutan badu, sekulako garrantzia, goli gehiena sartzen dunaren trofeoaren ansia, izena eman zion lengoa naiz ez daukagun antzia, aurtengo hontan Leo Messi da, pitxitxitan pitxitxia. Honintza eta Jon, mesedez. Sarrerak erosteko gau pasa egin duzue. Gauerdia da. Sarrerak erosteko gau pasa egiten nahi dira. Hau da hau giro hotza, dardarkata zurbil,
sarritan esan dut nik atletikala hil, oraintxe sentitzen naiz eriotzetik hurbil, eriotzetik hurbil. Hemen zagoz pentsetan, zeure eriotzean, ni etxera joango naz, orduak pasatzean, ta ekarriko deutzut kafe bat goizean, kafe bat goizean. Ara ze graziosoa, leyenda ta mito, zu zoaz kafe bila, zoaz eta kito, baina Madrila inoiz etzera etorriko, etzera etorriko. Nahi barik egin behar, dotaraino buelta, ta zua zarratzeak hauen la puñeta, zeure kapritxoagatik gago zemeneta, gago zemeneta. Eske bera futbolan da oso aditua, zein da urten pitxitxi diot galdetua, ta esan dit Andoni egainankatua, egainankatua. Zuretzako jokoan, 22 izar, arbitroari oiuka, jada minutular, zarata egiteko ez da jakin behar, ez da jakin behar. Hau histeriko bat da autontoa aseko, beitu orain jaiki da berriz esertzeko, zugara joan nahi dezu ni zorratzeko, ni zorratzeko. Zertako joan nahi dodan, batzutan badakit, eta beste batzutan ez dakit zergatik, baina noa zuri gusto egiteagatik, egiteagatik. Gaizki jokatzen badu Atletik Petrala, bera ez da ohartzen inoiz berehala, soilik kritikatzen du Bielsaren txandala, Bielsaren txandala. Baina aurten irentzi dodnik liga dana, eta ezin ukatu ikasi dodana, Atletin esku dago gure harremana, gure harremana. Orain jarri didazu dilema bat txarto, beraz 5 segundutan pentsatu beharko, banoa Madrilera agur betirako, agur betirako. Basu ikusten zaitut, aizu oso txarto, ezin agurrik egin niri betirako, irailean neunoa 3 urterako, 3 urterako.
Andoni eta Jon, mesedez. Andoni Cristiano Ronaldo eta Jon Leo Messi. Kristauak eta Leoiak ez omen dira sekula ondo egon. Zukala ustearren ez gaude enpate. Nik izen bat badaukat, izen bat nun baite. Mundu osoko umeek posterrean naukate, ta zu Madrilen baino ez zaituzte maite. Tralai lararai lararai, ez zaituzte maite. Zertan hasiko gara hemen tira bidan, baloi bat gure hanketan, sarean segidan, baina itxusia zera, Andrerik ez jiran, eta Jainkoak neri dena eman zidan. Larai, laralai, larara, dena eman zidan. Zuen gominatua, zu guapoen Jainko. Zuen gominatua, jauzita ere guapo. Ni zorri bat naiz baina, ez gorputzerako, horrez dago bururik zorri batentzako. Tralai laralai lararai, zorri batentzako. Beti irabazten dut, inoiz ez enpate. Jainkoa aipatu du neuretzako kalte. Jainkorrikan bazenik, enekin gaur arte, beste bat aldago nigandik aparte. Larai, larai, larara, nigandik aparte. Besterik baldago, hau da hau ergela. Kristau eta Leoiak betiko erregela. Zuri pasatzen zaizu kristauei bezala, gerota gutxiagok sinisten dutela. Tralai lararai lararai, sinisten dutela. Neretzat bat jatea guztiz atseginda, ta Leoi bat jatea postre edo ginda. Han zegoen San Mames eraman ezinda, denak isildu nitun horrela eginda. Larai, lararai, larara, horrela eginda.
dela egin zenuen, eta Bilbon mina. Ta gainera lehenago golon bat egina, baina beti hain arro, hain asezina, etzenuke egingo zoriontzu bazina. Tralai, laralai, lararai, zoriontzu bazina. Nere ospakizunen maila ta nibela, inork ez du espero inoiz eta bela. Ni enaiz zoriontzu, hau tipo ergela, hola egin behar nuke eta ez horrela. Larai, lararai, darara, eta ez horrela. Iratxe eta honintza, mesedez? Zu iratxe errege kopa zara. Eta honintza Europa Ligeko kopa. Samameseko vitrinan ondo-ondoan ipini zaituzte. Lehenago ere lortu ebezan, baina ez egozan lasai. Azken aldian batik ez eta erregeko paren bat nahi. Orain vitrinan ipinina ben, atletik zaleak alai, espainol danek maitena beni, beraz euskaldunek bebai. Errege kopa izena ere daukazu oso bitxia, baina izena baino ez da berez, zutaz dakidan gitxia. Tani izanaz 21. mende honetan gutizia, esan deustien hiri eskerrak, amaitu dala krisia. Krisia amaitu behar gendula, gehiago ezin izan opa, zu lortzeko ta ni lortzeko be, aizen bat izerdi bota, baina begitu ni enazeta, gaur edo zelango kopa, ez da bardina Guardiolan kontra, edo Simeonen kontra. Irabaztea txarraren kontra, ere beti da polita, talper alperrik eroan dozu,
bide hortan ikamika, ez dut ulertzen, azeroz zelan, egin zaituen horra kritika, marfil zuria euki badabe, bosguanatik ekarrita. Balio handirik ez daukazula, argi ikusten da tarteka, berbetan azita beste batek, eroan deutzu arreta, eta ni barriz beti izan naz, euskaldun gehienen meta, bertzolariak be Madrilera bila etorri zirenta. Bertzolariak joan zirela eta zuzagoz bakean, ni Bukaresten zaizainengoen, lasai bien bitartean, zurelako bat lortu leikien, igual 3 bat urtean, baina nilako beste bat ez dau, datorren mender artean. Andoni. Erraleko jokalari baten aita zara. Iribar, zure herrikoa, etorri zaizu Atletikeko lehen taldiak fitxatu nahi duela zanaz. Etorri zaio Iribar, esaten Atletikeko jokalari bezala nahi dutela fitxatu bere semia. Ai, Jose Angel, ene makatza, orain fitxajean goze, gure mutilau zubietaldean, ibili izan da luze. Barkatu baina hitz egiteko hemen ez daukagu eze, futbola baita religio bat, zuentzako bezelaxe. Ta Atletiken diruak ez dit, zirkinikan eragiten, zer den itxura, zer den egia ez baita errez jakiten. Barkatu baina semeak ezin du zubietatik irten, ohitua dago aldagelatan, beti euskeraz egiten. Ta Jose Angel aztu ezazu, zure sermoia ta lata, neri berdin zait noiz irabazi, noiz galdu ta noiz empata. Zu Atletikera joan zarauztik, han egin gizon aparta,
eta eskerrak iritsi zinen, Baskoniatik pasata. Onintza eta Jon, mesedez? Zuion Gabarrako patroia zea. 30 urtean bildutako erdoia kentzen jardun duzu azken 2 hilabeteotan. Hala ere, hori gai politxa zeban. Gabarrako patroia iz. 30 urtetan bildutako erdoia kentzen jardun duzu azken 2 hilabeteotan. Hala ere, onintza, Bielsak ez du montatu nahi. Ez dakit igerian, ez daukat lotzarik, ta honen arriskua sobera badakit. Hau ez da segurua, ez dauka barrarik, enaz horra sartuko mangitorik barik, enaz horra sartuko mangitorik barik. 30 urteetan gutxi gora bera, erdoildu den guztia oraintxe kentzera, ni bueltatuko dizu zeuretzat galdera. Zu 30 urteetan dutxatu alzera, zu 30 urteetan dutxatu alzera. Kaka usaina daukat ez egon zalantzan, nire barruan dena dabil orain dantzan, baina bilbotar batek ezin olan izan, barria egitea errezagoa zan, barria egitea errezagoa zan. Orain arte izan zera urteko izarra, ta ez dezu zapaldu nahi itxasontzi zarra. Zula saigera zaitez eta zaindu barra. Gabarra da hemen dagon printzipal bakarra, Gabarra da hemen dagon printzipal bakarra. Ni barratik begira bien bitartean, ta zu Gabarra patroitzaloen artean, paseillo hau ezin alda egin bakean, espainolen moduan kamioi batean, espainolen moduan kamioi batean. Gu desberdinak gara nahi badezu jakin, ta ez gera aterako zuk nahi duzunakin, nola irtengo gera kamioi batekin, gainera Repsoleko gasolinarekin, gainera Repsoleko gasolinarekin. Ba orduan enoa
noa, ni gabarra gora, Repsolekin enoa, seguru inora, bakarrik joango naiz errezepziora, buelta egin ostean diputaziora, buelta egin ostean diputaziora. Andoni eta Iratxe. Andoni, arbitrua zea. Iratxe berriz zure emaztia. Utz egiten dozun bakoitzean emaztearekin desagoatzeza. Igandea da eta partiduraren laburpena ikusten nahi zeate. Etxian, goxo. Hori etzen penalti, ta errudun neu nintzen. Hori falta esan dut ta, falta hori etzen. Hor berriz enaiz ondo banda korritzen, ta hau azteko etzaite zer okurritzen. Utz batzuk egin dozuz, zugaz nago adoz, beraz jokaldi horrek ezin hartu txaloz. Txarto zabizelata ez dozu nahiko poz, baina praka motxetan oso guapozagoz. Mundua kontra daukat, ta zu hemen zaude, deprimituta nabil, gustora alare, insinuatu zera goxo ta xuabe, askoz guapo nago bate prakai gabe. Praka barik hobeto, olantxe dau kantau, itxura danez honek gura leuke olga hau. Ez dau ondo erabili lehen txilibitu hau, baina beko hori ondo erabiltzen dau. Naiko desastrea naiz arbitro moduan, jokaldi arraroak ditugun orduan, baina oian ona naiz ta dauka goguan, denean ona denik balda munduan. Arbitrolez eidozuz, nahikoa arazu, danean ezin leike izan hemen maixu, baina niretzat jainko zara egin kazu, danean onak noski Ronaldo eta zu. Baina hain naiz xumea ta hain naiz apala, eta arbitro kabronka armaila. Pentsatzen dut benetan sinisten dut ala, argudi hori gabe aritu dirala.
Publikoagaz lortu nahi dozu bakea, baina arbitroentzat da zarri kaltea. Ez da horren txarra ez, kabronezatea, txarrago da San Mamez, tontoka jartea. Maia. Lehen hasieran beroketa ariketa egiten da, bigarren zati osua be daramazu beroketa ariketak egiten. 3 minutu gatzeia partida bukatzeko. Partido osoa bandan korrika, gogor fuerte zein suabe, beti taldea omen da kirol, kolektiboen zutabe. Gu suplenteak erdiaztuak eta baztertuak gaude, zenbat partidu pasa ditudan animali baten pare. Beti korrika eta korrika, baina helmugarik gabe, baina helmugarik gabe. Gu 25 gara plantillan, 25 bada marka, nik lekutxo bat irabazidet, pixkanaka, pixkanaka. Orain jendeak nigatik dio, horrek zenbat diru dauka, naiz ta suplente naiz ez jokatu, seinalatua zeharka. Baina diruak ez dit konpontzen, autoestimaren falta, autoestimaren falta. Beti lelena naiz aldagelan, beti heltzen naiz puntuan, baina azkena nago zerrendan, jokatzeko momentuan.
oso gutxitan nago arbelean, konbokatzeko autuan, baina seguru jarriko naute, ia jainkoen lekuan, oraintxe gol bat sartuko banu, azkenengo minutuan, azkenengo minutuan. Onintza eta Iratxe. Onintza, oin futbolari galetan ipiniko zaitugu. Lehen mailako futbolari xasa. Ta Iratxe urte bete langabezian daramazun igiltxerua. Bai? Igiltxerua. Bixok toki dotore baten afaldu dezue, eta afalostien Onintza konturatu da karteria kotxean daukala. Bueno, bazera gaurkoagatik, ordaindu behar dozuzuk, kotxea daukat, kartera daukat kotxean, eta gero bueltatuko deutzut. Ondo esan dozu karterarenan, ondo jarri dot arreta, zure karteran kotxe bat ere, igual kabitzen da eta... Baina karteran kotxe handi bat, errez kabitzeko, afari gitxi ordaindu behar da diru asko izateko. Benga, Llorente izango zara, zu hau konpontzeko kapaz, igual de balde eingo deutzue, zure aurpegi politagaz. Horretan pentsau dot egidana, zuri aitortu orduko, kamarerarik inu egin da, baina ez dot konponduko. Bi kamarera dozuz begira, beraz egon zaite lasai, horrek engainau behar dozuz harin, ta igual jaubea ere bai. Irten bideak topauko doguz, gukasi ezkero hainbat, kasualidades poltzikoan daukat, finaleko sarrera bat. Ba poltzikoan zarrera horregaz, gaur ibili zaite kontuz, ze hemen hiru dagoz begira, ta hiru beharko dozuz. Besteengatik kritikan zagoz, baina gaur esango neuke, sarrera zeupe hartuko zeunke gaurko afariaren truke. Nik sarrerarik gaurkoz ez daukat, ez dut egin lasterketa, baina abioian kolatuko naz, zure laguna naz eta. Benga ordaindu gaurko afaria diskusioan ondoren, zupe dirua egingo zendun, krisia sartu baino lehen. Javi Martinez hor ikusten dut, sartu da guapota gazte, horrek seguru euki behar dau, dana ordaintzeko beste.
Javi Martinez itxibakean, konponbide bat dekogu, orain zukurten eta geronik, zinpa bat egingo dugu. Maia eta Andoni, Jon eta Andoni, zue bisak bi lehoi izate, lehoiak. Juan Carlos Erregia bosguanatik mokorra utzita itzule denetik askoz lasaixeo zabitzate. Juan Carlos Pelma hori azkeni joan da, Ni ez nindun kezkatzen egia esan da. lehoi gabe utzi du Botswana eta Ruanda, Baina egia esan laguntza izan da. Beti tiratzen zuen inoiz etzun jotzen. eskopeta ere etzun lepora igotzen. Gu genion Juan Carlos ikustera goazen. Erregea ez balitz listoa izango zen, beraz ulertzen dugu erregearena. Pantomima zikin bat izaten da dena. Lehoia da selbako erregea dena, Eta Juan Carlos berriz errege itxarrena. Peligrorikan ere etzeukan tipoak. Oie dira Espainiako estereotipoak. Euren ustetan jefe edota jainkoak. Ta beste tiro badu beren mutikoak. Maritxalar dioten tiro pitxoikoa. Uraretzen erregeta etzen jainkoa. Aita Ginarrebaren erdi modukoa. Zauri bat du hankean nik egindakoa. Botswanako lehoiak ongi bizi gera. Baldinta ez bada aktor erregea bera. Aurten etorri zen da sortu den afera. Mozkortuta behin jauzi zen nere gainera. Ta ni tonto barkatu egin nion bizitza. Nola lehoiak ere egiten duen hitza. Erregeak lauankaz askotan dabiltza. Kuadrilla hortan trompakin iruro gabiltza. Baina segi nahi dugu lehoiak izaten. Naiz tiroa ez dugun ondo eramaten. Ez zaitezte saiatu Botswanara joaten. Bilbon lehoiek kopa irabaz dezaten. Bueno, ja bukatzeko hori, eskarrak emun bai Athletic Fundazioari, pixkat hitzak eta futbola batzearren, baita Diputazioko liburutegiari tokia guztearren, eta eskerrik asko bertzolaixei, bebai, eta bueno, gur batekin nik uste ja etxerako bidea hartuko gula.
Kalderonera joan nahi det. Lehenago esan dut bai, lehenago esan dut bai. Hementxe plantatuko naiz, sarrera baten zai, sarrera baten zai. Ta gabarra egunean hartu behar det jai, ta neri deitu nazazue, Bielsak ez badu nahi, Bielsak ez badu nahi. Futbola eta bertzoa batera doguz nazi. Gaur entzunagaz badakit Bielsak adina kasi. Bartzelonaren kontra bardin deust, Guardiolak eiten deust grazi. Baina hori bai madrileñoei lau eta utzira bazi. Zaiatu naz ta ustez behintzat, enaz konfundidu jokoz. Futbola beti ikusi dot, bete eta hainbeste guapoz. Zuen kopagaz, gaurkoagatik, gu laurok bepozik gagoz, baina hobeto esperotako, beste bi kopak badato. Futbolak biak egin ditzake, gozatu arazita ezi, ta atletiken jokoak berak, ez aldu zerbait merezi. Aupa atletik egoaztenean, lehen kopa irabazi. Futbol zale naiz aguantauko dut, enaiz joango iesi, ETB bat bi iru sataka, hainbat programa berezi.